urteko bigarren osoko bilkura honek kontu interesgarriak dakartza, albiste faltsu ez gain, Osakidetzako itxarote zerrendari buruz arituko direlako baita ere, tasa turistikoari, jantoki publikoen sarian kalitatezko elikai ekologikoei buruz, eta adingabeak babesteko zentroen sobredimentsio horri buruz ere bai. Badira hortaz aktualitatean pilpilean daudenak eta lerroburuak ere jasotzen joango garenak. Bagoaz eguneko elkarrizketarekin, elako idazkari nagusia, Mitxel Akuntza daukagulako gaur egun honen, Lakotza jauna egunon. No, bai. Eta, entzun duzu, prestigio politikoa eta kontu korapilatxo xamarretan jarri garrela. Hala ere, gaiarekin lotura egitearen, uste duzu oroar, erakundiak gizartearen gandik oroar, geroz eta aldenduago daudela? Asko hitz egiten da desafekzio politikoaz, ezta? Eta desafekzio politiko hori behar bada lotuta dago egiten diren politikekin, eta batez ere egiten ez diren politikekin. Eta ni uste dut ere kezkarako argumentu badela, eta hori gainean egin beharreko auzi bat, baina nik uste dut batez ere desafekzioa ematen dela, jendeak dazkan behar horiek ez diren asetzen politiken bitartez. Bueno, behar hori buruz joango gara, pixkanaka xietzen, elake eskara mordoskat mai gainen dauzkalako. 1200 Euskal Herritarrek egindako ariketa zuk egitea eskatuko dizut. 100 egun horiei, Pradalesen lehen 100 egunei, 0tik 10 nota jarri beharko bazenio, gizeak errendeia jaso izan bazeno? Ez dutelakorik egiten, uste dut zaila delako edo asko laburtzen duelako ez dakit hausnarketa politiko batean hortara mugatzea. Gure esperientzia gobernu honekin da batez ere aldatu direla formak, aldatu dela irudia, baina ez dela aldatu fondoa. Guk fondoko aldaketarik politiketan ez dugu ikusten, eta gure ustez egunotan ikusi duguna da, batez ere politika kontinuistak jarraitzeko bide bat. Eta zergatik esaten dugu hau, bi gauza ezberdina direlako, batzutan ustut ere maiontan ere horretaz ari zinetela orain, proiektatzen den irudia, proiektatzen den mezua, batzutan ez dator bat, gero errealitatean egiten diren akordioak eta benetako politikakin ez. Gobernu honek oso garbi utzi du adibidez hurrengo urterako zeintzuk izango diren irizpide presupuestarioak, aurrekontuen bueltan esan du ez dagoela presa egiteko, orain baino gehiago, eta ez direla naizta hau beste modu batean izan, esate dutena praktikan eta sinatu duten akordio horren bitartez, esate dutena da, hemen ez da hola aurrekontu espansio horik izango. Eta horrek mugatzen du besteak beste Osakidetzan egin daitekena, eta guk behin eta berriz gauza bat mahai gainean jartzen ari gara, Osakidetza dagoen arazoa ezin da konpondu aurrekontua handitu gabe, eta Osakidetzan dagoen arazoa ezin da konpondu langileon lan baldintzak konpondu gabe. Orduan berez, esango nuke hori irudia, formak, prestutasun badago orain elkarrizketarako, prestutasun formala da, baina gero fondoan hemen gauzak ez dira gauza egiturazko gauzetan guk ez dugu ikusten aldaketarik. Aurrekontua handitzeak lehentasun behar luke, lehenako dago antolakuntza modu bat berri bat planteatzea baina? Bi gauza batera egin daitezke, esan dut ez daude uztargarria dira biak, eta biak dira arazo bat. Baina uste dute bide, epe motzean hartu daiteken erabakirik hori, laizterrena da aurrekontua handitzea. Eta guk hori ez du ikusten, eta esaten nuen Osakidetzaren arazoa ez da bakarrik kudeaketa. Kudeaketa kaskarra egiten delako, eta plano ezberdinetan gaur egungo Osakidetza dokan kudeaketa sistema hori berregituratu behar dela eta berrikusi behar dela, baina aurrekontutik ere hasi behar da. Aurrekontua handitu batez ere zertarako? Zentzu horretan, ze keinuk hurbilduko zintuzke berriz ere Pradalesen gandik hurbilago egotera? Zertarako gauza plano askotan daude beharrak Osakidetzan begibistan daudenez, Guk beti esaten dugu, hemen Osakidetzan egin behar den lehendabiziko gauza da, estabilizatzea dagoen plantilla. 50%ko Osakidetzara joaten garenean ikusten ditugun langile horietatik, ikusten ditugun bietatik bat behin-behinekoa da. Hori ez da nahikoa estabilizatzea dagoena, baizik eta profesional gehiago behar dira,
askotan aipatzen da bakarrik medikoen erazoa dela, ez da hori bakarrik. Plano ezberdinetan eta funtzio ezberdinetan beharrak daude. Eta horrek sortzen ditu gero lankarga handitzeak, sortzen ditu gero tensioarekin eta estresarekin lotutako gaixotasunak ere bai, eta orduan beharrak daude plano guztietan, ez? Eta beharrak oso argi daude identifikatuta, lehen arretan adibidez, guk planteatzen dugu, aurrekontuaren 25% horretara bideratu behar da. Ez? Horre abiatzen delako Osakidetzan egin beharreko ibilbidea, ez? Aurrekontuari buruz ari ginelako egonkortzea aipatu duzu dela lehentasunetako bat, balorazio positibo egiten duzu, pasaren astean Osakidetzaren gaineko lehen akordio horri buruz, oinarrian hain justu egonkortzea daukara eta adostasun zabala izan zuen ordezkaritza politiko aldetik? Ez, baterez ez delako egia. Esan nahi dut, hau nahiko bitxia da, hor gobernuan dauden bi alderdiek egin dute inongo beharrik ez duen proposizio no de ley esaten dena, onartzeko eta esateko bere buruari Osakidetzan gertatzen dena konpondu behar dutela. Hau nahiko bitxia da, ez? Gobernuak badauka gauza bat, Pedro Sánchezek nahiko lukena, da gehiengo bat, ez? Gehiengo badauka. Orduan ez dauka inongo arazorik urrengo aurrekontetan edo gaur bertan hartu behar dien erabakiak, ez? Eta bestalde ere badauka diagnosia eginda. Gaur agintean dauden bi alderdi horiek dira aurretik ere zaudenak, PNV eta PS. Orduan gehiengoa baldin badute eta diagnostikoa baldin badute, zergatik ez dute egin beharrekoa, ez? Politika fikzio hau elikatu beharrean, zen oso bitxia da, egin dutena, ez dute inongo konpromisorik hartzen, eta bakarrik ez dutena da, hau konpontzeko asmo badaukagu, gero, benetako neurriekin bat ez datorrena. Osakidetzan, hauteskunde sindikaletatik hurbile ekoteak aldendu egiten ditu, sindikatuak osasun itun horretatik? Gure kasuan, gu ez gaude hor, hemen aipatzen ari zineten mai honetan ere bai, koherentziaren gatik, gu mai batean gaude. Osakidetzako maila. Hor daukagu zilegitasuna, langilek hor aukeratu gaituztelako mai hortan egoteko. Osakidetzako mailan, gu berez bagaude mai horretan. Ze pasatzen da mai hortan, ez dagoela edukirik, eta azkenengo urtean 14 bilera egin ditugu, eta egon den akordio bakarra, akordio kaskar bada, sindikatu medikoarekin egin dena ordu estrak igotzeko, gu horren kontra gaude. Hori hola izan da, deitzen gaituzte beste mai batera. Osasun ituna deitzen dena, ez da osasun publikoaren aldeko ituna. Horregatik, Alderdi Popularra edo Confebas handaude, eta oso pozik ateratzen omen dira bilera horietatik, ez? Orduan guk esatu du koherentziaz. Hemen gaude, mai hontan gaude. Hau da, zilegitasun den maila. Eta Osakidetzako langilei buruzko gauzak hemen jorratu berdia. Eta gobernuak ez digu kasurik eten bizkarra ematen digu, eta gero deitzen gaitu beste mai batera. Eta guk, errespetu asko diogulako mai horri, eta zilegitasuna hortan ematen dugulako, gu gobernuari esan diogu. Gu mai hontan gaude, baina mai hontan ez duzue edukirik ekarri nahi. Eta hori litzateke guretzako benetako aldaketa Pradalesen gobernuaren aldetik. Gutxieneko soldata ere bada, beste eztabaida gaietako bat, beste norabide bat hartuko duena, kasu honetan hemen adostutako hitzarmenen bitartez, Torre sailburua izan zen iragarri zuena, azteko edo urrats bate haratago joateko, zueko puru konkretu bat ere mandu zueia 1.800 euroko izango litzatekela, Hego Euskal Herriko errealitate sozioekonomikoa kontuan hartuta, ez dirudi oso errealista denik gauden puntuan gaudela ikusita? Ez nabadoz. Errealista gauzatzeko. Gauzatzeko, voluntade politikoarekin. Ez behar lukeen izan ala ez errealista, gauzatzeko. Hori ja, voluntade politikoarekin lotuta dago, ez? Errealista alde horretatik, konparatzen baldin badago, Frantziar estatuan dagoen soldata minimoa 1.700 eurokoa da. Belgikan, Alemania, Herberetan kopuruetan mugitzen ari dira. Gu gara salbuespena alde horretatik, gure bezalako gizarte bat aztertzen baldin bada ekonomia aldetik, ez? Bi gauza ezberdina da bat, elak egin duen proposamena, elak planteatuko du herri ekimen legegile bat eskumena aldarrikatzeko, hemen eskumen arazo bat dagoelako, eta gu planteatzen duguna da, bai Gasteizko parlamentuan eta Nafarroko parlamentuan, auzi hau eztabaidara eramatea.
Espainiako gobernuari eskatzeko eskumen hori. Eta Espainiako gobernuak kongresuan onartzen baldin bada, badauka bidea hori transferentzia hori, eskumen hori ona bideratzeko. Orduan badaukagu lehendabiziko arazoa, eskumen arazoa. Eta bigarrena da kopurua, gaur egungo kopurua oso inposatzen zaiguna. Kasu honetan Espainiatik da Euskal Herriko errealitate ekonomikoarekin eta sozialarekin zerikusirik ez duen zenbaki bat da, horregatik planteatzen dugu hori. Bueltatuz, Mikel Torresen aipamen horretara, hau da pixkat askotan pasatzen da politikan ere bai, hau da politika fikzioa, hau da, Pradalesek, kasut Mikel Torresek planteatzen duena hor da, konsensu bat iritsi behar dugula, patronala eta sindikatuen artean, adostasun baldortzeko horren bueltan. Hori jakinda ere, non dagoen patronala, errealitate printzipio bat tika abiatuta, oso zaila da, jakinda ere, KPI lortzeko ere, zenolako greba kupuruak egin behar ditugun herri honetan. Orduan, pentsatzea, Mikel Torresen edo gobernuaren papera izan behar dela bakarrik esatea izue, eser zaiteztamen eta konpontu ezazue. Mikel Torres... Torres jauna, kontziente dela irteerarik gabeko tunelean sartu nahi duela eztabaida? Nik uste dut, kontzientea dela politikan batzutan irudiak garrantzi asko duela eta egiten dena baino batzutan isladatzea mezu batzuk indar gehiago dutela. Eta gu ez gaude ados horrekin. Eta benetako politika desberdindu behar da, batez ere konpromisoak hartzen diren eta neurri zehatzak hartzen direnean, ez? Eta Mikel Torresek gutxiengo soldata baten alde egin nahi baldin badu, aukera bat izango du, auzi hori, herri ekimen legegile hori iristen denen Gasteizko alderdira, onartzeko eta esateko Madrilgo gobernuari hemen eskumen hori behar dugula. Hori izango da, benetan izango dugu, aukera ikusteko, Mikel Torres eta PSeren konpromisoa ze puntutaraino iristen den. Azken ordutan eneko handuza, Euskal Sozialisten idazkari nagusiak oztu egin du 2025erako printzipioz aurre ikusita eta Espainiako gobernuarekin erdia adostuta dagoen transferentzia egutegi hori burutzea. Eta batez ere, gaur goizeko eztabaidan norabide batean badator zalantzan jarri duelako kostaldean eta portuei egiten zion erreferentzia azpiegitura horien kudeaketara Euskadiren esku gelditzen baldin bada, nolabaiteko erreferentzialtasuna galtzeko arriskua identifikatzen duela. Bada bi apuntu txarra, transferentzia berri horien atarian egon da? Bueno, ni bi gauza esango nituzke, ustut eneko handuezak hemen defendatzen duena da, esaten den bezala, Espainia marka, ez, guk ez dugu defenditzen hori, Euskal Herriko marka defendatzen dugu. Eta transferentzia, eta eskumenetaz hitz egiten denean, hemen gogoratu beharra batzutan ematen du, eta lehendakariak bere zere hitz egiten duenean ematen du betetzear dagoela Gernikako estatutua. Hori ez da egia. Ez dago betetzear. Bidean, gure ustez hilda zegoen estatutu bat gehiago ustu dutelako. Eta ikusten baldin bada, azkenengo 10 urtetan gertatu dena, azken 15 urtetan, hartzen baldin badugu pezabalago bat, ikusi dena da hemen, epaitegi konstituzionalen bitartez. Eta Espainiako gobernuak onartzen zituen oinarrizko lege horien bitartez, ustu egin dela nahi izan dutenean estatutua. Eta hori pasa zaigu, orain adibidez, hemen zailtasuna gehiago dazkagu, erabakitzeko zenbat mediku behar ditugun, zenbat irakasle behar ditugun. Zailtasuna dauzkagu ere bai, esaten digutelako, inposaketa batelako, igotzeko langile publikoen soldatak eta lan baldintzak. Eta gora horretan, ontzat ematea estatutuaren ibilbidea guretzako ez da bidezkoa. Hemen gogoratu behar dena da, estatutu honek ez daukana da berme sistema bat. Eta gure ustez, irekitzear dagoen edo balizko eztabaida horretan, abiapuntua da hori, sistema bermea. Ite Fagusek ere kontu honi buruz galdetu du, legez behintzat oraindik bizirik dagoen Gernikako estatutu hori hobetzearen alde. Enor barkatu zatu? Gernikako estatutua hobetzearen alde, estatus berriaren aukeraren aurrean jarrita, eta zentzu horretan alderdi politiko guztietako boto emaileek bat egiten zuten, nahiago dutela Gernikako estatutua hobetu, estatus berria indarrean jarri baina. Bueno, inkasten... negoziatu gabe dagoen edo zer ez dakigun estatus berri hori. Nik gustut adostasun zabala izango dela, eta guk bintzatala sentitzen dugu Euskal gizartean autogobernuaz hitz egiten denean, eta erabakitzeko gaitasunaz ere hitz egiten denean, guretzako hemen abiapuntuak eztabaida honetan dira erabakitzeko eskubidea.
Eta berme sistema bat, besteak beste, bi gauzetan gauzak hobeki berme gehiago ikitzeko, bada euskera, guainikan esaten da hemen, bi hizkuntza daude hemen, biak koofizialak dira, baina gero begi bistan dago, euskakizunekin zer gertatzen ari da, hainbat epaiekin, ez? Eta bestalde da, lan mundua gertatzen zaiguna. Guk hemen ez dago hau esparru propio bat, gauza leheno hitz egiten ari gutxiengo soldata da, adibide bat, Espainiatik ezartzen zaigun, inposatzen zaigun elementu bada ez, eta gure ustez euskera eta esparru propio bat izateko lan munduan ezinbesteko elementua dira. Gizu hau sozialistek argi ikusten dutela lan eskubidea aurretik dagoela eskubide linguistikoak baina. Erantzun hori ematen zegoen, handu ezake berriz ere esaten genionean, ia Osakidetzako profesional falta edo, mai gainen jarritako profesional falta horren aurrean horrek behar luken izan irizpideetako bat. Ez da bai da faltsua da hori. Ez da lehendabiziko aldia hori esatu dutena. Gu oso errotuta gaude lan munduan, administrazioaren euskalduntzea defendatzen dugu eta badaude bideak bi gauzak egiteko. Langileen eskubideak defendatzeko eta administrazioa euskalduntzeko. Zein sektoretan daukagu begirada jarritegia, normalean udazken sasoia nahiko mugitua ikusten dugula, badakigu mobilizazio batzuk eta lan gatazka batzuk oraindik indarrean daudela, baina oro har sensazioa da, eta hori komentatzen aritu gara baita ere, giro sindikala zertxoela lasaiago ez ote dagoen iazko giroarekin alderatuta. Bai. Esplikazio zuzena dauka eta albiste hona. Hemen azkenengo 2 urtetan batez ere izandako greba kopuru horrek albidetu duena da hitzarmen gehiago sinatzera eta hitzarmen hobeak sinatzera, ez? Hau importantea da lotura duelako batez ere egin diren greba horiekin. Orduan momentuetan ze gertatu zaigu albistan kopuru handi batean hitzarmen horiek sinatuta daudela. Indarrean daude, berez langile aspaldian ematen ezen kopuru bat ematen ari dela eta langile asko badutela beraien hitzarmena sinatuta, eta hori albiste da, ez? Geratzen zaizkigu batzuk lotzear, ostalaritzako hitzarmenak, Arabako erresidentziak bai, eta gero bulegoen bueltan ere bai beste hitzarmen batzuk, ez? Baina albiste hona da, batez ere, gaur egun langile askok badutela bere hitzarmena eguneratuta. Eta egungintzaren sektore ez da, Gipuzkoan irudietan ikusten ari ginelako. Ze gertatzen da sektore publikoan, ze haserrea sekulakoa zen, eskari zuzenak zeuden jaurlaritzari egiten zaizkionak, hainbat greba orokor deialdi izan ziren sektore publikoan Euskadin, zentzu horretan mitzat ez dirudi ezer lortu denik, baina giro ere baretuxiago dago. Bueno, esango nuke haserrea hor dagoela, haserrea ez da baretu. Ez, bero beste gauza da, sindikatuen artean dauden dinamikak eta akordioak ze puntutan dauden, ez? Baina guk lehendakariarekin egon ginenean esan genion, ez? Hemen gauzak konpontzen ez diren enean, guk mobilizazioaren alde egingo dugu eta gobernuari interpelatuko dugu gaur egon langile publikoen baldintzak ez daudela ongi eta asko dagoelako hor egiteke. Badago mahai gainean, beste greba deialdi posibleren bat? Esango nuke orain ez, baina gauza hauek ez dira finkoak izaten, ez? Lotuta dago esaten izun horrekin, ez? Langile sindikatuen arteko hitzarmen horietan, ez? Baina guk gure posiziotik abiatuta behintzat mobilizazioaren aldeko autua egingo dugu. Eta hori da ere, mobilizazioak eta grebak bai. Amaitu aurretik, bigarren lehendakari orde eta enplegu sailburuarekin izandako bilerako ardatz bati heldu nahiko nioke, 80 proposameneko txosten bat aurkeztu zeniotelako egun dauden lan arrisku eta lan baldintza prekarioen inguruan egia esan, urte oso iluna izaten ari da, lan istripoi dagokionez, kopuruak ez dioazteari uzten, askotan guk geuk albiste hori kontatzen dugunean, pentsatzen jartzen gara, ez da ia, nola den posible alako baldintzetan lanean zegoen langile bat izan andamiotik edo horrelako baldintza benetan gogorretan hiltzea. Eta naiz irratian egindako adierazpen batek sorpresa pizten zidan, nola enpresa askori hobeto ateratzen zaien multa ordaintzea legea bera errespetatzea baino. Bai, hori hola da. Hori oso orokortuta dago? Ez dakit zeputaraino, baina ematen den errealitate bada. Bai. Eta dauden istripu asko errealitate horrekin lotuta daude.
ez? Eta estadistika hartzen denean, eta ikusten baldin bada, eta ikusten denean, zen nolako istrupuak dauzkagun, eta hau da lan munduan dagoen aurpegirik gordinena, askotan ikusten dena da, sektore berdinetan ematen dela, eta langile horiek oso denbora gutxi daramatela enpresa hoitan. Ez, hau lotuta dago prekarietatearekin, eta rotazio handi batekin, ez? Eta hau da Mikel Torresi esan geniona, uste dut zuen sailburuaren lehentasuna izan behar dela, lan osasunari gaia heldu, eta besteak beste, hemen egin behar den gauza da, inspekzio eta ikuskaritza handitu, eta zabaldu. Eta gaur egun hori ez da egiten beharko luken enean behintzat, ez? Eta esan genion, hemen bikoiztu egin behar da, eta gu zenbaki bat jarri diogu, hemen 120 ikuskari behar dira, rigore minimo batekin edo berme minimo batekin iristeko lan mundura, ez? Eta alde horretatik gabezi asko daude eta administrazioak asko dauka horre egiteko, ez? 120 behar lirateke zenba daude egun? Bikoiztuko litzateke gaur egun daude, 60 bueltan daude, 120. Bada kopurua, eta etxeko lana errealitatea datuak ere hor daudelako. Mitxara Kuntza, eskerrik asko tarte bat eginda egunera etortzeagatik. Izango du elkar berri urriaren 24an, ez da, gainera justu. Bai, lakasei garrantzitsu bati buruzko azalpenak mugitu zelako, ikusko dugu hortaz elkar. Goiziko 7 minutu irati eguneko lerroburuekin goaz. Ordu honetan, martxan da osoko bilkura legebiltzarrean gaur eztabaidatuko dituzten gaien artean egongo dira Osakidetzako itxaron zerrendak eta fake news edo manipulazioei aurre egiteko mekanismoak. Euskal Herria Bilduk proposatuko du batzorde berezi bat eratzea, gezurrezko albisteen gaineko kontrol handiagoa egiteko. Alderdi Popularraren proposamena da Osakidetzako itxaron zerrenden eguneraketa egitea zerrenda horiek arintzeko. Tasa turistikoa ezartzea eskatuko du aldiz Sumar alderdiak. Erabat haserre dauden Amarako bizilagunak ordu honetan hasi dira sufritzen arratsaldean Realak jokatuko duen partidaren ondorioak. Arrisku handiko partida aurreikusten da Anderletxeko ultrak datozelako eta segurtasuna bermatze aldera auzoan trafikoa moztuko dute eta ikastetxe batean Oiana Sarasola lehenago bukatuko dituzte klaseak. Gaurko partida horrek erabat hankazgora jarriko du auzo honetako egunerokoa. Arratsaldeko 4:00 aurrera trafikoa erabat moztuta egongo da auzoan, baina dagoeneko ondorio horiek hasi dira nabarmentzen, toki askotan ezin da aparkatu. Lanetik bueltan datozenek ezingo dute autoz euren etxetaraino iritsi.